gurean bestaldean Ibai Osinaga daukagu, ibilbedi taldekoa, kaixo? Ibai, ze moduz? Kaixo, ongi. Ondo, ze moduz larun bateko kontzertua? Daukazu entzeguren bat pendiente oraindik edo ja zuzenean zoazte kontzertura? Ba, ez dakit hau esan daiteken, baina ja diskoa behin atera eta kontzertuak aurrera joan ala oso ensaio gutxi egiten ditugu. Iaia aurreko kontzertua da, aurrengorako ensaioa, eta bueno, ibiltzen gara hola pixkat aurreko kontzertuak erabiliz ensaio bezala, beraz oraingoz ez dugu, baina bueno, elkartuko garastean zehar, eta justo, ez da lehenengo aldia edo Aiaraldea Ikintzen Faktoriara zatoztena, berez banago, 2019 edo 2020 izan zen, 2020ko hasieran, 2019 bukaeran ez dugu gogoratzen, ez? Baina... izan zela 2019ko bukaeran, ze diskoa atera genuen 2019ko ekainean, lehenengo diskoa, eta urrian, azaroan edo joak ginen Faktoriara. Nola horitzen duzue kontzertura? Ni horitzen dut ilusio handia egin zigula deiak, azteko, ze ustut izan zela ematen genuen lehen kontzertua Nafarroatik kanpo. Eta ez genekien ere oso ongi zer zen, nora gindoa zen, baina justo gartzenekin bildu ginenan, eta hori dena obretan ere ez, dena zegoen oraindik ere zorua egiten ari zela edo lako zerbait, dena oso hori egin gabe, eta gartzenek esan zigun, urrengoa izanen da Faktoria irekitzen dugunean eta dena ongi egiten dugunean, eta lasa izan da. Orain hori, urtebetean Bai, Faktoriaren proiektu guztia garatu egin da, papillo huts horretatik proiektua garatu egin da, baina zuek ere urtebete nahiko potentea izan duzue. Alde batetik egon da guztientzako, pandemia edo izango litzatekena, baina zuek ere baliatu duzue nolabait denbora hau sorkuntza prozesua egiteko eta bigarren diskoa plazaratzeko. Zertan ezberdintzen da orain dela urte eta piku ezagutu genuen ibilbedi talde hori oraingotik? Esanen nuke izan dela batez ere kohesioa edo ez dakit hori hitza den, baina talde bezala ere taldea sortu zenean, ibilbedi sortu zenean, elkar ezagutzen genuen, baina musikari bezala elkarrekin jotzen ez. Orduan, asko ikasi dugu elkarrekin jotzen eta nolabait konpaktuago egiten gauzak, ez? Orduan nik uste hori diskoan ere nabaritzen dela, lehenengo diskoa izan zen pixkat azkarrago sortua eta, azaleratu nahi genuen zerbait zen eta oso modu naturalan egin genuen. Eta bigarren disko honetan, Beltxarga Beltzan eta zuzenekoetan ere uste dut nabaritzen dela, nolabait talde bat dela, ez? Aurretik igual zen 5 lagun elkarrekin jotzen eta orain pixkate trinkoago dago dena, hori esanen nuke dela ezberdintasun handiena. Hori zuzenekoi begira, ez? Gero, zatozte kantu berriekin, disko berri batekin, bere unean lehen diskoa aurkeztu egin zindutenean, azaldu egin zinuten apur bat nola osatu egiten zen dituzten kantak, apur bat letren atzean zeuden kontuak, nola komposatzen zen dituzten, hori zuzenekoan eta ere gutxi gora bera publikoari azaldu egin zen dioten. Orain diska honekin aldatu egin da sorkuntza prozesu hori edo berdin ematen duzu. Aipatu duzu, oraingo disko badela pentsatuagoa, agian denbora gehiagorekin egindakoa, baina ez dakit mantentzen duzuen hori. Letra motari dagokionez, letrak nork egiten dituen, nola komposatzen duzuen, zakit hori aldatu den edo berdin jarraitzen duen. Aurreko diskoarekin bagenituela ametxek batez ere bazituela letra batzuk aurretik idatziak, olerki bezala edo poema bezala, eta kantu asko izan ziren letra horiek musikatzea edo. Eta
Eta bueno, gero nik ere idatzi dituen letra batzuk, baina egia da denak idatzi genituela nolabait bai ametxenak bai nireak ere nolabait arazoaren barnetik edo gertatzen zitzaigunaren barnetik, ez? Zerbait kontatu nahi genuen eta barnetik kontatzen genuen hori pixkat kanporatzeko. Eta oraingoan diskonetan igual foko hori aldatu dugu, eta pixkat atera gara zirkulo horretatik, eta arazoari edo, gaiari kantatzen diogu kanpotik ikusita nolabait. Eta hori lotu dago beltxargabeltzaren teoriarekin, eta pixkat hori da, zerbait gertatzen denean espero ez duzuna, horri erantzun bat emateko edo, pixkat fokoa handitu behar duzu, atzera pausoak eman, gauza horiek ulertzeko, ez, eta azaltzeko. Horan pixkat aldaketa izan da hori, baina konposaketa modua edo, uste dut ez dela inbeste aldatu. Ideia bat ekartzen dut nik, edo ekartzen du ametxek, edo aretak, denok egiten dugu lan hori nolabait, ideia txiki bat ekarri, eta horren gainean letra bat egin, edo alderantziz, baina, bi diskoetan antzeko prozesua izan da. Orduan, letrei dagokionez, esango zenuke disko hau badela gian kakotzen artean analitikoagoa erraietatik kantatzen duen disko bat baino? Bai, egia da, lehenengo diskoa igual bat zela pasionalagoa edo bai, ezakit, barnetik ateratzen zerbait zen, zerbait zen ametxen kasuan eta nirean, eta oraingoan ere, baina, beste foko batetik. Eta igual pixkat alaiagoa izan daitezke letrak edo, positiboagoak, aurrekoa igual bai zela pixkat barnera begirako zerbait, eta tristeagoa edo intimoagoa, eta unakoa bai ireki dela. Urtebete honetan ere, bigarren diskoa kaleratzeaz gain, esan duzu ez, zuzenekotan talde moduan kohesionatuago zaudetela. Nolakoa, pasaren 2019an Faktorian jo egin zenutenean, esan duzu izan zela den kontzertua Nafarroatik kanpo, nolako izan da hortik orain arteko ibilbidea, batez ere, ez? Zuzenekoi edo nolabait aurreko diskoaren eta oraingo diskoaren aurkezpenei dagokionez, ulertuta ere tartean konfinamendua eta pandemia bat egon dela. Nola bizi izan duzue prozesu hori? Bai, izan zen nolabait, kontzertuak jotzen hasi ginen, 2019an, Faktorian izan ginen, gero beste kontzertu batzuk izan genituen, baina, dena nahiko modu naturalean eta ez oso planeatuta nolabait, ez? Gauzak etortzen ziren, baietza esaten genuen, eta aurrera. Orduan, 2020ko urtarrila, otsailean edo, hasi ginen kantu berriak egiten, eta claro, disko berria izanen zena edo pixkat prestatzen. Justo pandemiak hartu gintuen bete-betean, eta, kontzertu batzuk emateko gai izan ginen udan zehar, eta urrian, irailean edo. Eta, ezagit, niretzat hasieran ezen bitxia izan jendea ikustea eserita, gure kontzertu bat ikusten. Ze egia da nolabait guri pandemiak ekarri duen, eta egoera honek ekarri duen kontzertu mota hori, nolabait pixkate kuadratzen digula gure estiloarekin, eta ustut kontzertu polita dela eserita ikusteko, lasai ikusteko. Orduan ez dugu aldaketa handirik nabaritu. Gero nabarituko dugu segurazki berriz ere kontzertu normalak etortzen direnean, baina izan zen pixkatola nahiko normala. Baina gero egia da diskoa behin atera eta dena gehiago antolatu genuen, bira moduko bat antolatu genuen, eta kontzertu pila bat ditu, eta denak batez ere Nafarroatik kanpo, eta hori da justo gehien aldatu dena, ez? Horri begira eta elkarrizketaekin
amaitzen joateko, hori orain dela urte eta piko faktoria gerturatu zinetenean, esan daiteke agian ez dakit bertaratu zen publikotik, ez? Zenbatek ezagutzen zuen ibilbidei aurretik, ez? Edo zenbat jende bertaratu zen balen biziko aldi zentzuteko. Esango zenioke orain, agian lehengo kontzertu horretan egon ezen jendeari, ez? Ibilbideen gure, nola aurkeztu zenukete zuen burua, ez? Batez ere, kontzertu horretan egon ezen jendeari begiratuta, eta gero ere, kontzertu horretan egon zen jendeak segatik itzuli beharko duke ibilbedi ikustera. Zaila egiten zait, galdetu izan dugu azken kontzertuetan, ea publikotik, kuriositatea zen, baina ea zenbatek ezagutzen zuten taldea kontzertu hori baino lehen, ez? Zenbat joan diren kontzertura gu ikustera, gure musika gustatzen zait. Eta sorpresa handia eraman du gehienetan, faktorean izan ginean, publikoaren ia gehienak ez gintuen ezagutzen, eta hori ziren pixkat taldea deskubritzera goaz, eta orain gertatu zaigu alderantzizkoa, jendeak ezagutzen du taldea, jendeak abestiak kantatzen ditu, orduan, ez dakit nik ere osongi nola definitu taldea, baina, esan nuketela kontzertu bat, taldea igual beste gauza bat da, eta disko igual beste gauza bat da, baina esan nuketela kontzertu bat momentu nahiko nolabait bidai moduko bat dena, leku batean hasten dena eta ez dakizuna nora eramanen zaituen. Eta, sorpresaz beteriko zerbait. Eta, musika aldetik, popa egiten dugula aldarrikatu dugu beti, eta hori da pixkatu gure marka edo. Ondo, printzipioz horrekin geratu egiten gara, larun bat honetan okeres banago, arratzaldeko 7:00, ez? 7:30 ibilbedi hori faktorian, bigarren aldiz, kasu honetan bigarren diskoa, Beltzarra Beltza aurkezten. Eskerrik asko, Ibai, alderia entzuteagatik eta larun batera arte. Zuei eskerrik asko.